Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, aspiraturiko hizkuntza. Ni Xabi Mazeta, Gernika batzordeako kideak gara. Ez gara askoz gehiago, beste bat gehitu ezkero, nahiko. Memoriaren lanketara hurbiltzea gero eta zailago egiten ari da, eta batez ere erronka bat daukagu generazio belaunaldi gazteekin. Erreleboaren falta ikusten dugula. Hemen ikusten duzuen Gernika memoriaren lekuko izenburua duen liburu aurkeztera gatoz. Liburu xume bat da, hiru hizkuntzetan idatzia dago, euskeraz, eta gero Pirinioetatik bi aldeetako hizkuntzetan, gaztelera eta frantsesez. Eta azken finean, liburu hau da harreman baten, auzolan baten emaitza. Bada baita ere, ari luze baten emaitza. Ari luze hori, ari mutur hori hasten da bombardaketaren 40. urte hurrenean. Gernika batzordeak, historialariak gobidatzen dituenean mahai batera, Gernikara. Historialari horien artean etorri zen, garai hortan eminentzia bazan Herbert Sodborn estatu batuarra. Harek esan lehike, ordura arte eskutatuta zegoen, derrigorrez, eskutatuta zegoen egia argitara atera zuela. Geroztik, Gernika batzordeak alan edo lan beti eduki da berarekin alako eskertza moduko bat, eta liburu hau ere bada neurri batean horrekin lotutako lan bat, ezta? Sodborn bizi izan zen Frantziako erdialdeko komuna batean, San Benoit du Salt deitzen dena. Lehen aipatu dut aria kontzeptua, ezta? Aria horrek sortu ditu korapiloak. Korapiloak topagune modun ulertuta. Eta topagune bat da zuzen be San Benoit du Salt, eta bertako alkatea esandakoa Jean Chatelet, bere alaba Han Chatelet. Zergatik izen hauek, honek Jean Chateletek zeukan harreman oso handia Herbert Sodbornekin. Eta gu jakin izan genuenean, Herberten Sodbornen heriotzaz kontaktuan jarri ginen, bertako alkatearekin, familiari, Herberten familiari, gero doluminak agertu nahi genielako. Eta gero baita ere, alako errekonozimendu bat egitearen bertan plaka bat, epitafio bat jartzeko, eta horrela egin genuen. Arrezkero, bera Jean Chatelet, bera zan Limosen farmazia fakultateko irakaslea komunista, oso eskertuta zegoen baita ere, etorri zen Gernikara gugaz egotea, oroigarri bat ekarri zigun, izan zen Picassok grabatutako zelan da hau, Sueños y mentiras. Sueños y mentiras de Franco, ezta? Eta, zenbait eragilei bekarri zigun opari hori eskertzen badela bai. Harreman horrek ekarri zuen azan, bera liburu bat idazten hasi zen, eta eskatu zigun liburu horretan geupe alan edo lan geure ekarpen bat egiteko. Eta, hau izaleke, edo hau da, ekarpen hori.
Hemen azken finean, kontatzen da besteak beste, ez dut gauza askorik esango, irakurtzea merezi du. Gernika batzordeak bere ibilbide luzean, datorren urtean, hurrengoan, 50 urte beteko ditu memoria honen lanketan, eman duen edo egin duen ekarpena, askotariko ekarpena euskal gizarteari, euskal historiari eta euskal memoriari. Beraz, gehiegi luzatu balik zarera, segero luzatuko da gehiago apur bat Jon. Azken finean hau da beste ale bat da. Jartzen duguna Euskal Herriko memorian eta Euskal Herriko historia. Ez dut irakurriko, baina ez doan esan ikusten eta txuretak karri da nalez, beta horreko jarri behar da, bale? Liburu honek egiten dago basaineko zoan da saldo dauen moduen, memoriaren memoriaz, hau da, memoria gintzaren inguruan ibili diren pertsonetaz, eta inguru horretan ibili diren nolabaiteko herri bateko mobilizazioaz ere. Eta horren historiaz, modu labur batean, bebai hitz egiten da. Gernika batzordaren lekuko, gara Gernika memorian lekuko, gara plataforma bat, 2017an sortzen dena, eta batzen dauena Gernikako zenbait talde memoria gintzaren inguruan. Gernika batzordea da talde veteranoena, 1986an 17an sortu zana, eta momentu horretan erabaki gendun, indarrak batu behar genduzala, memoria gintzan eta memoria gintza horretan Gernika batzordeak hasieratik ahalegindu zanari jarraipena emoten, memoria gintza eta memoriaren zabalkundea zentzu ikertzaile batean, baizik eta zentzu divulgazio eta mobilizazioaren inguru. Gehiago. Naiz eta Gernika batzordea hasieran ahalegindu zenbait historiatzaile mai oso garrantzitsuekin historiaren aldetik Gernikako bombardaketaren egia zabaltzen, hedatzen eta horren inguruan eztabaida sortzen. Gernika memoriaren lekua. Gernika memoriaren lekua uste dugulako Gernika Euskal Herriko, horri buruz hitz egiten dago liburuak, Euskal Herriko memoria lekuetako bat dela. Gernika memoriaren lekua bombardaketaren gertakizuna eta zentzua memoria gintzaren beste ikuspegi batetara bultzatzen gaituelako, pentsatzen dugulako. Hau da, alde batetik, memoria egin zertarako, horren inguruan egiten dago berba, modu labor batean behar liburuak. Hau da, memoria egin gure badugu zertarako gure dugun memoria egin, ze helburuekin. Ze ondorio ateratzen dugun, kasu honetan, Gernikako bombardaketaren gertakizunetik. Gure dugu gogoratu memoria landu egin behar dalako, gertakizun horrek guztiek frankismoaren eta horren ondorengo izkutatze lanetik, horrek gertatu zen, frankistek memoria historikoa egin zuten eurena. Eta beren aregin nagusi beti zen beste guztia erreprimidu zuten alde sozial, politiko eta gizarte oso baten, ez bakarrik Euskal Herriari begira, Espainiari begira ere. Hau da, Bigarren Errepublikaren inguruan sortu ziren ahalegin guztiak, pertsonak, gizataldeak, mobilizazio politikoa, artistikoa eta dana hori guztia lurperatzen, zapaltzen, erailtzen eta gainera ahanzturara kondenatzen. Eta hori da memoria gintzaren alderdi bat, horren errebindikazioa. Horrek badauko beste alderdi bat, eta hori bai azaltzen da liburuan, transizioarekin lotuta dagoena, da transizioaren eraikuntza bermatzen da nolabait esateko zapalkuntza batean. Araubi, monarkia bera da horren irudia, baina araubi oso garrantzitsua direnak,
sekretu ofizialen legea eta 1997ko amnistia legea hor daude, eta horrek lotuta dagoz memoria gintzaren beste alderdi batena, eta alderdi hori da justizia, erreparazioena eta erreparazioatok izan ziren pertsonen eskubideekin. Hori da alderdi praktiko bat. Ondino gaur egun berdin mantentzen dena. Horrek esteko atzera bueltarik, 1997ko amnistia legea esabatzen espada, eta sekretu ofizialen legea orain dabiz horren aldaketa gurean, gitxienez hori emoten dau, jakin espadakigu zion benetako ondorioekin izango ete da. Gernika memoriaren lekuko, hori guztia gogoratzeko eta ondorio batzuk atateko horretatik. Zer gure dugu gogoratu. Hori izango ditzateke memoria kolektiboarekin lotutako beste dar bat. Hau da, ze balio, ze etorkizun, ze edukin gure guzan landu, beste gizarte aurrerakoi, beste gizarte demokratikoago, beste gizarte posible, askeago bat eraikitzeko. Hori izango ditzateke beste dar bat. Guregan, lelo bat daukagu esaten dena, Gernika gogoratu, beste Gernikak, egon diren beste Gernikak historian zehar, eta gaur egun berdin mantentzen diren beste Gernikak gogoan eukiteko eta horren alde borrokatzeko. Baduko ikuspegi internazionalista bat, bai. Gernika batzordetik eta Gernika memoriaren lekukotik egiten dugun memoria gintza horrek. Beste hirugarren adar bat, Gernikara, gure leloetako bat ere. Gernikara, ze Gernika margoak nolabait gaur egun dagoen lekuan, bertan egoteko, estatuaren zerbitzura esan genke, eta irudi bat jatortan hiriburua eta da esaterako Alemaniako presidente, bi izango da. Presidente datorrenean gurera, eta Sánchezekin doanean museora Gernika ikustera, ez da? Gernika da, hori gerren kontrako oihu bat, eta horrela da, baina Gernika bada bebai, kontestu politiko oso zehaz batean, eta Gernikako bombardaketatik bana ezina dana, salaketa bat. Picasso pintatzen dau margori esateko, Pariseko nazioarteko esposizio hartamia 1927ko ekainean, esateko mendebaldeko mundu demokratikoari kombinatzen artean noski. Oso lasai neurri batean bizi izan mundu horreri, eta gaur egun berdina antzera gertatzen da zoritzarrez, esateko, bai, frankistek egin dabe hau, baina zuek jasaten dozue hau gertatzen dena. Atzamar, akusazinoko salaketa atzamar bat altzaten dau eta altzaten dau danontzat. Gaur egun guretzat altzaten dagoen bezala. Eta orduen, Gernika margoa Reina Sofia Regina, museoan egonik estatuaren interesmenpe dago, eta horrek errasten dau, esaterako, Alemaniako presidentea bertan hurbiltzea Sánchezekin, eta gero Gernikara etortea etorri izan moduen, eta berdin Gernikan etorten da moduen, eta Picassoren kuadroen margoaren aurrean bizita egiten azaltzen da moduen, berdin holokausto bat, horren inguruen halako hausnarketa bat eskatzeko etorri izan, eta berdin sostengatzen dau beste holokausto bat, kasunetan, gaur egun Gazan, gure inguruko potentzia egiten dagoen moduen, ze Alemaniak salduin dotzoz binoen moduen, Gazan jauti diren bomben 130 Israeldarri, hau da estatxorakeri bat. Nolabaiteko alde bietako joko bata, ez da, gaztea esaten den moduen, poner una vela a Dios y otra al diablo. Zuritu alde batetik, jarrera politiko bat esan genke, memoriaren inguruan jarrera bat aurkeztu gure izatea, eta gero benetan beste jarrera bat estatu moduen jarraitzea, ez da. Eta burura etoten jatan beste irudi bat, orain berarmatze prozesu batean gauzela, eta izan zan urte batzuk NATOren
hartu ziren, bilkura bat egin. Gailurra. Egin eben, eta orduen NATO-ko ordezkarien lagunak, emazteak, senarrak eta bar, joan zirenean berdin Gernika margoa ikustera. Orduan, guk aldarrikatzen dugunean Gernikara, eta hori bai esaltzen da liburuan, aldarrikatzen duguna da Gernika margo politikoa dela, Gernika badaukala margoak. Noski, simbologitasun nazioartean orokor bat, onartzen du hori, baina badaukala zentzu politiko sakon bat. Eta zentzu politiko hori lotuta dagoela historiarekin, eta lotuta dagoela sufrimendu batekin. Eta hori, Gernika memoria lekua izanik, leku egokia izango litzatekeela, balio memoriaren inguruko, etorkizunari buruzko balio horrek, nazioartekotasuna, nazioarteko elkartasuna, berdintasuna, justizia, egia, esplotazioari ez, edukiko luke gure herrian, gure ustez. Balio horrek defendatzen dugun bitartean. Memoria gintzak balio badozku hori guztia bultzatzeko. Oinarrian liburua horreri buruz hitz egiten dau memoria gintzari buruz, hitz egiten dau Gernikan bertan talde hauek, gure taldea moduan, bultzatu egiten dugu ekimen horrek guztiak. Baina atzean dekoguna da herriaren, Gernikarron eta ingurutako beste kide eta lagun batzuen laguntza eta konsientzia. Ekintzaletza konsientea. Liburu honek horreri buruz bebai zelako ekimenak egin izan diren urtetan zehar, zelako ekimen herrikoiak egin ziren urtetan zehar, eta nola alegintzen garen gar hori mantentzen gaur egungo egoera ikusita eta etorkizun bateri begira. Horrei buruz egiten dago. Beste barik. Ibilbide horreri jarraipena eman gure dutzeguleko, adibidez. Alegintzen gara nazioarteko beste zapaldutako herriekin bat egiten, nolabait alegintzen gara gure inguruko borrokekin bat egiten, eta gaur egundeko borroko bai Guggenheim Urdaibaiko mehatxua, eta alegintzen gara dugun neurrien plataforma moduan eta pertsona moduen mugimendu guzti horietan barruan laguntzen aldugunean hor bertan gote. Memoria gintza hori da, azkenean, memoria gintza baduko memoria historikoan alderdi hori, baina baduko beste alderdi bataka memoria kolektiboaren eraikitzeko aleginean aritutea. Zertarako gure ongo guratu esan gure ze monumento, ze irudi, ze simbolo, ze ideia dekogun gure buruari begira eta ze balio gure duguzan zabaldu horrekin. Esaterako gu euskaldunok badeko simbolo poli bat, ez da bakarra, Gernikako arbola, beste simbolo gehiago batzuk dekoguz. Eta Frantziara deukezetako L'Arc de Triomphe, Parisen, eta Britaniarek duduko da Trafalgar Square hor Nelson, orgoien kolumna baten gaineen, eta olakoak. Zugatz bat irudi polit bat da, eta horrelako gure izale hortatik abiatuta, nik uste dute beste simbologitasun bat eraikitzea merezi dagoela argiazka izateko. Apunte moduan, Bai, bereke horrez gain gehituko neukena da lehen aipatu dut erreleguaren beharra, ez da? Gazte belarraldien txikitzea alako langintza da. Zer uste dut igual egorekela memoria ulertzeko modu, ez dakit, nahasi bat, ez? Batzuk pentsatuko dute agian memoria lantzea dela arkeologoek egituten moduan txinako arrastoak lurretik biztaratu eta hotxak kendu eta hori interpretatzen ibiltzea, ez? Zeinu arraroekin eta irudi arraroekin zer esango nahi duen hori investigatzea, ez.
memoria gauza oso modernoa da, oso bizia delako, eta memoria egunero egiten delako. Orduan, nik uste dut liburu hau badala, halan edo holan, dei bat gazte belaunaldiari esateko batu zaitezte zuek memoriaren lanketara. Eta egin bai, gure bauzu esozen aldetu, bueno, gure. Gernika etorriko da, ez dakit. Merezi dauena da bidea. Merezi dauena, espainolek esango dabe Gernika dala Sofia Erreginaren museoan irudi internazionalago bat, eurek askoz be internazionalak eta askoz be potenteagoa direlako. Baina dagoen moduan egoteko, ez dakit horrela esartzen jakosan zentzuak eta zerak eta erabilpenak eta eukiteko ez dakit noraino merezi dauen. Gurea ez dakit, lau 11 borono batzuen burutapena. Behar bada ez da proiektu bakarra zentzua dagoen eukin, baina bere zentzua dauka. Eta merezi dau mahai gainean jartzea, hori da guretzako bidea. Eta bide horrek merezi dau, eta merezi da horretan mantentzea eta horretan jarrute. Torriko da, niri lagunek esaten duztia agnostikoa nazela, zagitik pentsatzen dut oso gatz dagoela, baina bideak merezi da. Bai, nire gurta bat, zoriontzekoa da, eskartzekoa da, batzordean lana egiten duzuen, lana batez behar informazioa genteak aukide izan da, zabenek izan da gazteak, baina askotan pentsatzen dut, igual, pixkate simplifikatuagoa agertu beharko izakela gaztean aurrean gauza batzuk. Adibidez, irakurrenean Sabinen artikulu bat lego baten oso interesgarria izan. Benetan guztua irakurrenean, baina prentsan asko agertzen da alemanak eta alemanak, baina hori erregea berak, patetikoa esan argazki hori, erregea berak justo hori nahi dugu, ez? Horta, alemana horrek burua makurtu horrek, nik ez dugu kulpeik, eta berazan heredero direktoa, eta alemana ez dauka ez ikusirik. Prensa guztian zoritxarrez, agertzen da como alemana eta zer gaitik ez, italianoak eta moroak, Franco danak ibili zituen, ez ontzitzeko gure proiektua eta hori. Alemanak nire historian ez dira arazoak izan. Arazoa izan da frankismoa, gure kulturaren, gure represioa. Bai, harrek egin zuten, garai hartan egin zutena eta bazauken euren parte hori, baina gure arazo oin beda, hori, daukaten monarkiak horrezarretxe dauen hori, testo hori, hor dago, konstituzioa da, euren konstituzioa, eta horren nagusia erregea da, danen gainetik, hori da. Orduan, esan nahi dut, alemanak egin da, italianuk eta baina gazteak, ez algo luke behar, frankismoak egin zuen haute, punto. Bai, ibili zituen nahi duen danak, batzaukaten euren kulpea, baina, eta historia egiteko hori dana ondo da ikerkuntza, baina gazteak igual ez dute nahi, Sabinek ondo esan da horrek historia asko eta guk gaur ze problema daukagu, gaur monarkia daukagu, hortxe. Monarkia daukagu, hortxe daukagu, ez daukagu alemanak ez italianuk, hauxe da gure arazoa, momentu honetan, hauxe. Historia dana, perfecto, ondo da, hori dana idaztea eta hori. Baina holan ikusten dut, ez da izuek, zelan ikusten duzu. Momentuan, apazuk hasi dira simbologia frankista batzuk
eraizten, lurrera botatzen, esateko horrek ez gaitu representatzen. Azken finean da modu bat memoria egiteko, eta beste memoria bat borrokatzeko, reposatua izan dena. Orduan, bueno. Ez, hori da hori... Bai. Fenomeno da. Ni adin. Eskerrak, bata matakek, da. Baina gazteak zuretzarrez hori daukagu da. Nik ikusten dena da beste arazoa da, guk, bueno, komunidad autonomoan, esaten da, gure autonomia maila ikaragarria da, ez dakiz zer, gure eskumena da, adibidez, hezkuntza sistema, eta bate eta bestea. Gure eskumena da hezkuntza, gure eskumena da zati bat. Eta da, gestionatzea diru bat, presupuesto bat, irakasleak ordaintzeko, eta beste dago, eraikuntzak eta abar. Baina kurrikuluma, historia de España emango den edo ez den emango, batxilergoan ez dugu erabakitzen hemen, hori erabakitzen da Madriden. Eta derrigorrezkoa da. Eta erabakitzen duenean, Uartek Lomcerekin filosofia kendu egin behar dela ikas arlo bezala, hemen ez dugu erabakitzen da Madriden. Orduan, zer ematen den, hemen ze historia ematen den, ze begiradarekin ematen den, eta bar, guk ez dugu horretarako ahalmenik, eskumenik. Eta bestea da, guk gero arrotzen gara esan ez, gure autonomia eta gure ahalduntze maila ikaragarria dela. Bueno, bakari gauzotxu da. Zain artikuluan horrelako zozea, ez togoratzen ondo, baina horrelako zozea azaltzen, alegintzen zala artikulua, eta dana dela gure jarrera, ni alegin dunaz bai hori azaltzen, eta liburutsuen azaltzen da. Felipe etorri zan, estadu buru azalako, eta alemana estadu buru azalako, eta horren maila berekoak zirelako biak. Baina esan etorri hausnarketa batekin. Esan gota hausnarketa, etorriko baritz, beste alemana bai, ni nahiago gugu biak egin gintuen, eta ez ezaren genduen, ez ginela gertuko, arazo izan baita arazoen gaitik. Baina honekin lotuta. Alemania etorriko balitz, izango balitz, Alemanekin jabezin da ez pausu batzuk. Eta gainera alemanek Eurepe ukatu indabe euren ardura zean zala, estadu moduen ginen, bombardaketa naziek izin zerelako, ez da? Esan alemanen bombardaketat izan zan Frankoren armadan barruen, eta horren errudun nagusia Franco izan zan. Gu horretan hori azaltzen eta hori egiten gure mailan alegindu izan gara beti. Baina beste alderdi bata Feliperi dagokiona. Eta Feliperi ondo esan dozun moduan, bera da Franco izendatutako, aurrikusitako estadu buru baten oinordekoa. Hau da, erreino izango zela erabaki eban Franco, eta Franco izendatu eban Espainiako printzea Juan Carlos. Eta horrik etorri izan beste guztiak gero. Eta bera da Franco izendatutako errege baten oinordekoa. 1936an korte frankistek izendatutako korte baten, gorte batzuen, kongresu esenadu horren esagoan, baina korte batzuen izendapen horren oinordekoa. Eta beste alderdi askoz garrantzitsua gainentzako, estadu buru moduan, benetako hausnarketa bat gure izango balu bultzatu horren inguruan, bere jatorria alparte bai gure izango balu garrantziakoa. Gainentzako hausnartekotan 1997ko legearen inguruan hausnarketa egitean mereziko dugu. Horrek galarazi egiten dau, gaur egun hainbat herritarren deretxoak, eskubideak, justiziari eskubideak. Eta horretarako, esatako goldatu amengo Euskal Herriko frankismoak errepreseratutako taldea batzen dagoen asoziazioa, zeakoan dago, zeakoa da, Espainia mailako kereia argentinarra sustatzen dauen taldea, argentinara joion behar izan dira, hori guztia egiteko. Hemen Espainiako judikatura guztia sistematikoki erabiltzen dagoelako 1996ko legea. Hori gu egizaten alegin du gara, Gu, bakaro, ze hori hartzuna dekogu.
Bueno, baiko gu, laguna den edabide batzuk baiko guz. Bueno, ez dakit, egara, berria, baina beste askoz gehiago, noski, zean da, erregimenaren inguruko establishmenta osatzen dabe eta bultzatzen dabe. Karo, oi hartzuna dan dana, eta gu nolabaiteko gure harremanekin, beste karte batzuekin, beste alderdi batzuekin, eta bat, aregintzen gara hori guztia asaleratzen eta nolabait kaleratzen. Karo, deko guzan mugak. Baina arrazoi deko zuen, hori mai ganean egon behar zan, dudik ez. Baina, karo, asko dauz horraino heltzea be ezako zena interesaten, ez da. Gu, hemen bai gure horien, ez duenik. Beste ikuspuntu bat, eztabaida pizteko asmoz. Aipatzen dugu batzutan, ez aurkezpen honetan, baina ia gehienetan, nagusiok gazteen desagerpena. Ni 73 urte dauzkat, eta nagusien desagerpena berdin-berdina. Nire belaunaldiko jende gehiena desagertuta dago. Orduan, ene ustez, bukatu behar dugu ja segmentazio honekin, nolabait. Nagusiok kulpak botatzen gazteei eta aldrebez. Segu ere, nagusiak izanik, ez gaude gazteak daukaten arazoetan. Etxe bizitzan gaude, etxe bizitzan prekarioetan, arazoetan gaude nagusiok. Orduan, ene ustez hau nahiko elementu sakona eta aztertu behar duguna da ez ibilteko botereari mesedeak egiten. Ze botereak nahi duena da gu sementatzea, gu banatzea, nagusiok emetik, kriston historia daukate, gazteok ez dute zer egiten, gazteok egiten dute beste kontestu sozial batean gaudiz, nahiko konplexua eta nahiko zaila beraientzat ere. Eta orduan historia epaituko du etorkizunean, baina ene ustez hau importantea da bukatzea olako eztabaidekin ez goaz inora honekin. Asuntoa da, denok inplikatu behar dugula arazo sozial guztietan, alik eta gehienetan. Hori da. Ni gazten mobilizazioa baino, zer guztu gazten mobilizatzen dut. Gertatzen dira, nintzako badau beste gauzo bat, hainbatetan ez dana kontutan egiten, eta da piramide demografikoa. Hau da, proporzioan nor mobilizatzen da gehien eta nor gitxio. Eta gero bai hizkuntza desberdintasuna. Eta ni ez naz antropologoa, baina hori bai guztoko. Nio zon dauz gure artean epidoguz, ez da bai da horrek, ez da. Eta bai, guretzako, problema hori da. Baina da problema bat, bai nagusiekin. Itzaldiak eta atatzen dugu zenean, ez dakit, arrakasta bat izaten da, 20 lagun datozenen, ez da izaten da, ez ezina. Eta oso zariten, karo, norberantzako oso interesgarria dira, ez dakit kanpora begira. Baina engoratzen dut bat, esatako, aipatu duguna dira antolatu zana, Goldatuko ordezkari etorri izan, Josu Ibargutxi, azaltzen euren arazoa eta euren historioa, eta, eure hainbat urtetan erandaben borroka hori ondino jarraitzen dauena eta segaitik jarraitzen dauen. Segaitik jarraitzen dauen dago gaur egun sistema politikoaren oinarri beltzan. Eta zenbat egon ginen, dakit, 10, ez dakit zenbat. Eta ez da bakarrik, gazteik esan etorri, esan bakarrik gazteak esielako etorri. Ez nagusiape eta gualuk alegindu ginen hori hartzuna emoten horri. Orduan oso gatza da asmatzea segaiti. Ni bai uste dut badagoela hizkuntza ezberdintasun bat. Ni izlako nio nelakoan analogikoa, esan genken. Kartelak itxastea dena, eta gero kaino batzuk hartzena, eta gero itzaldiak eta ez dakiz errapan. Eta badau beste mundu bat, ez duan, ni beste mundu batean ez naz mobilizatzen, ez naz mobilizatzen zare sozial eta horretan, ni ez naz sortuako. Eta gitor, ote dagoen be, edukinak baino, edukiak azaltzeko modua, eta gero bitartekoen erabilearen inguru.
Gero bai gu desagertuko bagina, nik uste dut borroka beste modu batean, borroka inguru honetan borroka jarraituko dukela. Penea da, nolabaiteko honetan jarraipen batez egotea. Memoria gintza honetan eta memoria honetan beste belaunaldi batzuekin jarraipenik ez eukitea. Badoz beste adibide batzuk ez da horrela, ateratzen nire esatako prueba etorta izan da martxoak 3. Martxoak 3 kristo mobilizazioa dura eta gainera belaunaldi desberdinetakoak. Bueno, ez dakit, ez da erreza. Horraino eltzen duz. Ustez badago beste faktore batzuk, adibidez, orain dela 50 urte, guk ezagutu genuena zen klase borroka, langileen borroka, eta baita ere identidadearen borroka, hemen, borroka nazionala edo. Baina orain, klase borroka asko daoz. Generoena, feminista, inguru girokoa, mota askotako borrokak. Orduan, nahiko sakabanatuta daude. Eta orduan, klaro, indarrak ez badira gehitzen, frente askotan izan behar gara, eta orduan ematen du, zuek, bizpairu zaudete lan horretan egiten, klaro. Holan gertatzen da, baina zenbat borroka mota da oso orain gure gizartean, pilo bat. Bai, sakabanak eta matago derrigorrez. Hainbat arazo dauzelako eta ez dutzula estirek emuteko, benetan egoteko. Beste kontu bat da, zelan saretu hori edo zandortu hori metaketa bat izteko. Ez naz nire gokien horretan. Analogikoa nazelako, Bueno, besterik ez bada, eskerrik asko. Pazientzia duzulako. Metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratu